Nola iristen naizen elkarrizketa honta, zenbaki bat jarri beharko banu, nahi baino baju, ez dakit, 5 bat o 6 bat esango nizuke. Azken finean lesioa izan berri nago, oraindik ez dakit zehazki zenbateainoko arazua dan, erresonantzia horren emaitzan zain nagolako, eta orduan beti zalantza daude, egia lehenengo eguneko minoik ja ez dazkatela, eta esperantza pixkate bakat, horregatik esan dut 6 hoi, eta nahiko nuke oraindik gerra pixkat eman txapelketa honetan. Nik esan beharko banu nola izen naizen esango nuke txapelketan ditudan puntuen aina, 8 bat, ez? Ustet oso posizio onean nahola, azken partida bat gehatzen zait Xabiren aurka jokatu behar detena, eta 17 tantu da nola baite nire langa, eta ez da 30 iritsi beharrik eta horrek lasaitasun puntu bat emateu, beraz kasu honetan ni pozik nago. Elkarrizketa hontara iristen ez, egia esan guain esperantza pixko batekin, txapelketan 2 partidu ekatxo eta oso baizki atezezket, egia esan, eta esperantza guzik galdu nituen, eta Imanolen lesio horrek ata txiki otirek edet, oain nire esku dago, Imanole irabaz ezkero ikuste barren nengon nintzekela izpadogo iruko empate azpilestilun arten, nire esku dago, eta egia esan esperantza txiki bat, joku ikusi eta esperantza gutxi bezala dauket, esperantza duen mitarten eta aukera duen mitarten dena matere. Ni puntuak eta emango banu, post bat izango zen. Egia da joku iztatzen dagoela oso gustora. 3. nago eta irabazi beharreko partido baten baitan dago. Endiken kontrako partidoa, nahiz eta ez irabazi, balikek pasatzea, baina irabazi ezkero ere hobe. Partidun sentitu nuen nola bateko krak bat sakresto batian, esan nuke 11 eta 6 izan duzala, eta 6 kontuatu nintzen, partidu hori enula bukatuko, idea hori oso garbila izan duzan, ikusten nuen, aste hortan partiduan hastian bertan entrenatzen nola bateko zaintiratu bat sumatu nuen, ez hortan jaun dira, esan duten bezala aste hortan entrenatzea utzi nion pixka rekuperatzea aldea, partidu ondo hasi nuen, baina esaten bezala berriz min berdina sentitu nuenean garbi ikusi nuen etzeola partidu bukatzeik. Eta pixkat jo nintzen puntu sumatzea, ez? Zein nuen botilleruakin zenbat puntutan aldatu behar nuen, baina tantuak aurrera zigoazten bezala ikusten nuen ezin nula, segitze bali manun igual txapelketa hor bertan bukatuko zala, eta horregatik erabaki nuen guztia. Eta gero nola ikusteten, 2 asteko epe hori izango banu, esperantzak bazkat rekuperatzeko. Tratatuta ingo naiz fisio batekin egin tratatzen, da esperantza ez galduko eta atzerapen hori dakaten, da jokatzea bakaten behintzat kondiziotan. Nik nire aldetik antxan bizitzea tokatu izan zitzaidan, bere aurka jokatzen nahi nitzala. Ni ez nitzan ondo kontuatu ze puntutan izan zen mina hartuzun momentu hoi, enun horren beste notatu, eta gero momentu batean jokatzen nahi ginela, 10. tanto inguru hortan, B10 zijoanean, ni ez nahiz gogatzen ondo zenbatean nijoan. Baina ja antzeman nion denbora asko pasatzezula bere aholkulariakin hizketan, ikusten nituen ETV-ko lankideak atzea eta aurrea telefonoa deika eta hola, eta esan, zehozte pasatzen nahi da. Ni ondo no, hasi que Imanol izangoa. Eta hasiera batean pentsatu nuen hankeko arazon bat izango zala, zeba denbora askotan marki fastitis plantar batekin gerra handia eman diona, hoi bestuarioan danak ezautze geha. Eta pentsatzen nuen hortik zijoala gauza, baina ikusten nuenean nola muitzezan kantxa barrun, kontuatu nintzen horretzeola arazoikan. Eta gero momentu batean hasi zanean nik uste 11. tantuan, bere 11. oso sake motelak bezala egiten eta pelota nola baite dirigitzea bakarrik juntzanean, orduan kontuatu nintzen besoko mina zala, ez? 14ko geldialdi hortan juntzanean bestuariota, nik uste nun oendik anateako zala, baina ja 2. aldiz 15 juntzanean iruditu zitzaidan ja ez zula aurrera ingo. Alde batetikan pena bat da, partidoak hasi aurretikan beti izate deu partidoak bukatu inbier diala eta minik hartu gabe bukatu behar dela. Nahi izango nun partida irabazi normal, 30 jokatuta. Eta oain suerte honez 4 puntu gehitu zaizkit eta ni posizio hobean nago. Eta Nikola bizi izan nun egun hori.
Egia esan Antza lesioa ezin izan duen ikusi telebistaz, edo nire mobilela mezu period iritsi ziren lesionatu zela. Eta egia esan inoiz ez duzu nahi nahiz eta aurkaria zen momentuak lanki ere bada, eta ez duzu inoiz nahi nire lesionatzea. Egia esan betxapeketara ia abur esan anion, burua ere oso motivatu hasi duen txapelketa eta gauzak etzen oso ongi atetzen, eta momentua intentu nintzen Antzera lesionatu zela ez nuen pentsatu ere nire posible egiten zirela. Pero egia da egunak aurre joan diren lesioa ematen dula Antzak tratatu eta atetzen alde, baina grabe ezaten dela igual. Orduan ni aukera betez ezket, Antzari irabazten Madrid partidu nire eskutan dago. Oain kostatzen nahi zaitena da kanbio txip hori egitea, zeba nire burua kanpon ikusten nuen, eta Antza partidura pentsatzen nuen tortzia igual nire azkeneko partidu izango balitzu ezala, eta esan oain aukera berri bat, pena handia daukete bera euren ez da aieteko nahiz eta partidura joan. Pena dut bere gatek, nire gatek esan aukera ireki zait, eta aukera horrere eutxiko naiz, albaldin bada irabazte saiatuko naiz, eta partidu hori irabazte eta dilan aurre egiten duten. Nahi egia da komeni zitzaitela ez, partidu hartan Imanolek irabaztea, pentsatzen gehore finalea jatzeko Konenean kontra egunean beharko zula. Nik nire partidua jokatu beharko dut, Barnetxan kontra jokatzen zaidana eta irabazi, baina hori. Imanolen lesioak egia da atera pauso bat emanarazi diala. Oain Barrenetxean kontrako partido zail bat da bai dauketa hurren, eta hain nik eman beharko dalako nire bizia. Azkenen Juanenea irabazita, nik ere nire burua ia ikusten nuen semifinaletan edo. Juaneneak ez bat zionan sei irabazten edo puntuak eta ona lortzen. Orduan, pena Imanol lesionatzea bai beragatik, baina eta pena nire datik. Eta azkonen aritzek esan duen bezala, berari ere bizia eman diolako eta hori, azkenen gure artean bat eliminatzen delako eta oain joku gehiago dako. Buruz-buruko txapelketa guretzeko txapelketari garrantzitsuna da, erremontien eta beste mogarit guzitan ere buruz-buruko da txapelketa erregea, eta erremontien ere buruz-buruko berak usten dut zein den pilotari hobena. Azkenen aurkaria eta zu zaute kantxa barrenin bakarra, eta zein den hobena bertan erabakizten da. Eta egia esan lau hobenen artean egotea, azkeneko bosurtetan egon izan bezala niretzeko gore bat dago loko pilotariekin. Eta nik uste beste pilotari egintzeko handia dela lau hobenen artean egotea, horrek esan edulako. Erremonteko lau pilotari hobenen artean egotea azkenen da prestigio handi bat guretzako. Eta egia esan horrengatik oso kontentu. Bueno, Aritzek esan duna gehitzeatikan, gauza bakarra izango ditzateke pelotari guztik dakaula txapelketa honetan parte hartzeko aukera, enpresak denei emateigu aukera bertan eoteko, ez dago kondizio berezirik inorrentzako, eta danak hasi gea, denak lauak hasi gea bebeko niveletikan, eta pixkanaka joan ginen hilotzen gauden lekura iritsi gean arte. Eta gero konpartitzete baita berekin buruz-burukoa batez ere oso joku psikologikoa dela, kantxa barrun ikuste jalako pelotarian nortasunak asko antzematen dialako. Azkenen banakakoak ere indar handia dauka, ez? Bai erremonteak ere ematen duen prestigio hori asko banakakoak ematen durako. Gutxi oso zaila da, 54 metroetan ere banakakoan disfrutatzea eta joku ona ateratzea. Baina, ni esan pertsonalki oso pozik nago bintzet lau hoberin artean egoteakin. Azken lortu dut aurrenek urtez ligi hontan egotea. Eta, saiatuko naiz, urte hau disfrutatzen. Nik beti gustatu izan zait buruz-burukoa eta merito handia eman izan diot oso kompleto izan behar dalako, ez? Jokuan alderdi guztik menperatu behar dira, ez du balio oso rematatzaile izatea, oso fisikoa izatea, oso sakatzaile izatea bakarrik, baizik eta dana menperatu behar da. Eta nik nola horren beste balore ematen nion, guain txapelan pelea hortan ibiltzea, niretzako izugarria.
Eta beste alde batetik, ba, bueno, lortu ezkeo txapeloi lortzia, ba, zure markatxua ustezula iruditzen zait. Bueno, ba, nola prepatzegean txapelketa hontako, gila esan bastante aldatzen da entrenamentuaren metodologia, urtean zehar ia beti parejeta entrenatze deu, bikoteka, danak juntatzegea entrenatzeko, eta holako txapelketa bat hasten danean, ba, hastegea gu geu bakarrik entrenatzen, edo gure esparrin batekin, edo pertsona batekin bakarrik. Entrenamentuak askoz exigentegoak dira, zeba banaka itzezean kantxa izugarria handia da eta fisikoki askoz gogorragoa da entrenatzea. Nik esango nuke entrenamentu fisikoetan ere gehiago saiatzen gehala, batez ere troteak eta nolabait esplosibidadea hori lantzen. Eta gero mentalki baita lanketa batin behar da, zergatik kantxa barrua sartzezean bakarrikan oso bakarrik sentitzezea eta momentu hortan ondo egon biezu nik uste psikologikoki indartxu sentitzeko eta zure buruangan konfiantza handia edukitzeko, zeba deskonfiantza azaltzen den momentuan tantuak iteari uste jozu eta hoi da nahi ez deuna denak, ez? Eta hoxe, nik esango nuke txapelketarik exigentena dela gutzako ere baita preparazio aldetik begiratuta. Zaila egiten da, ez? Egia da, banakakoa askotan kosta egiten dela prestatzea, bai teknika aldetik eta kostura batzuk aldatu behar ditugulako, ohituta gaudelako ere binaka entrenatzen. Eta banakakoa egia da teknika azpimarratuko nukelanik. Bai sakatzerako orduan, gauza asko duti behar direlako kontutan, bai atzelariak ere aurrean errestatzeko orduan ere ohituak ez baldin badaude kosta egiten dela, bai aurrelariak ere atzelarira pasatzean askorire kostak izaiela sakea, ordu banakako sake restoaren garrantzio hortan, ez, teknikak garrantzi handiagoa daukan ikuste. Eta egia da ere, fisikoki ere puntu bat gehiago ere exiplitzen bidula, banataka. Nekasun, ni teknikoki prepatzeako garatian ez zaitein beste gustatzen baten kontra itzia entrenutan, oso exigente iruditzen zait. Eta nekasun, julen loiteik launtzeit alderdi teknikoik entrenatzen, pelota kolokatuz eta bar. Gero fisikoki bai saiatzen naizela, pixkat fonduai garrantzi gehiago ematen urtean zehar baino, azkenian partiduk gortze bali maia erresistentziare garrantzitsua dalako. Eta mentalki, ju naiz urtero saiatzen esan deten bezala pelotari kompleto goa izaten, buruz buru jokatzean alderdi guztik menperatzea ju naiz. Eta guain, saiatzen naiz nire burua esaten pixkanaka bat menperatzen jutela eta konfiantzaki niristeko nire burua mensaje positiboa bialtzen esanez kompletua naizela. Nik esango nuke entrenamentu bat arlo guztian intentsifikatu imarizatzen ditugula buruz buruko txapelketarako. Iban esan imazala teknikoki azkenen baten kontratorre eta igual ez duzu hainbeste entrenatzen tekniko ere, orduan binaka saiatzen gara ere bai aurrelari bezala jokatzen edo posizio aldatzen. Eta esan azkenen tekniko ere joku boladak ere esan edo asko, ze joku eratzen zaben, entrenamentu asko entrenatutera igual ez dire gauzu gongatetzen. Gero esan du bezala mentalki oso exigentea txapelketa hau eta mentalki preparatu den behar duzu. Ni nire kasun inoiz ez dut problema izan mentalki aurten arte. Aurten patutenen gainetik txapelketa nire burun gainetik txapelketa patutenen torre dira problema, orduan badak ez den imar, presidua nire buru sartzeko, ikusut lemezko ibartuetan presionatu ditu naizela, eta mentalki txapelketa horretik nola ez duten preparatu ez duteleko behar izan, oain asinatu dependente hau daukek, datozen bi aste hauetan. Eta gero fisikoa, azkenen fisikoa imar da lando nik uste gehiena buruz bururako, binaka azkenen ez dizu esik izen fisiko dala inbeste, nahiz partu du horra zan ez diozu alako esprinek eden, hemen saketik errestore egiteko 80 metro egin martzuzu esprint baten, eta hola minimo 80 marrera aiezan duen, zera 80 tantu ere, orduan fisikoa asko landu behar da, hortan intensiz biratzen du behina, eta ieson oso horra da buruz buruko preparatzea. Bueno, txapelketako puntuak eta sistema honeki egia da ate asko uzten ditula hiekta, ez? Azkenean minus batetik lau punturako puntuak eta lor baita ezabezu partio baten.
egia da hori, azeren 17ra iristen ez bada, minus bat egiten aldiula, nik aurreneko jornada egin bezala. Gero, 24 traktore ez bada iristen 0 puntu lortzen dula, eta gero, bat gortzen dugula, 24 eta 26 tanto bitarten egiten baditugu, eta gero, 27 eta 29 tarten bi. Eta irabaz behar, moski, 4 puntu lortzen ditu. Orduan, abaniko handia da, eta asko aldatu daiteke sailkapena. Eta hori da nahi adibidez pertsonalki pasatzen zutzaiena, ez? Lehenengo jardunaldian minus bat egin ondoren eta gauzak beltzi ikusi ondoren, hurrengo partiduan 4 puntu lortuta, 3 punturekin geratu naiz, eta horrek egia da final aurretarako pausa handi bat eman zitela. Nik uste oso sistema exigentia bezala, ez? Mateu partioa diruzulako, galduzulako, oso ondo zuazela, oso ondo gaizki zuazela, eta realitatea beste bada. Sistemak obligatzeizu aldiro horreotea, pentsatu behar da jornada batian 5 puntuko aldaketa onlaikela zure aurkari zuzen batekin, eta ikusia nekasun hoxe pasa zaitez, 4 puntu eukitzetik 3 eukitzea pasa naiz, eta asko zailit asuntua. Nire kasun sistema oso ona aurtengo hontan, esan txapeketa oso gaizki hasi nun, 0 punturekin, eta gero hilala bezikon bigarren partidun berrez puntu bakarra lortu nun. Orduan ematen zuen Xabi nola irabazi ziren partidua elgarren artekoa. Eta Imanol eta Endika 4 puntuken oso goien ikusten ditun. Eta egia esan puntuak eta sistema honi esker, Antsan Zoritxarreko lesioari esker berak minus bat indunez, eta nire puntu bakarra nahiz da izan, egia esan bete-beten sartu dut, eta azkeneko jardunan dira iristen naiz aukera guztikin, Antsa irabaziko Aldemanioke berak gehinez 2 puntu milioiko dituzke, eta berari nori irabaziko nion, egia esan sistema honekin, egia esan aukera baditik baina. Bai, nik guztikin pixkate ados nago. Azkenean urteen poderioz ikusi da pixkanak alotzen jundala sistema bai zenbat tantuin eta zenbat puntu gehitu. Eta nire kasuan adibidez hori da, ez? Bi partidutikan 2 irabazi arren, 3. honetan ere gutxieneko bat egitea obligatzen hau, eta nik uste denei obligatzei gula partido ezin dugu partido bat relajatu. Ez dakagu partido bat erresa. 3 partidotik 2 irabazita ere, 3. exigentzia puntu bat eskatzeigu, eta honek iteuna da, pelotariak azkenean kantxateatzeanean beti eman behar izatea bere 100%. 3 aurkari hauek hitz batean definitu beharko banitu, ezkerretik eskubia hasiko naiz, Endika potentzia bezala definituko nuke ez, behan kontra jokatzean pelota abiadura izugarrin etortzea eta espazea gai pixkat velozitate igualatzeko gainetik pasatzeko aukeraka. Gero Aritz, ze esango dut ez, aztia deituko nioke, gure artean katzen duan aitzea baritakin emana daola bere jokua eta esango nuke asko dominatzeula eta gero gainetik ejekutatzeko ere kapazta dela. Eta Xabingatik neka ezin esango nuke ez, iruditzen zait partiduk 100 tanto eta luzatuko balitue zingo zitzaiola mutilon irabazi eta hortik bez izena. Bueno, nik 3 hauek definitu beharko banitu bakoitza hitz batekin. Imanol esango nuke bizkorra. Dazkan hankak kontun izan da eta kantxan ibiltzen duen abiadura eta baita pelotaren abiadura, beti da bizkorra. Beraz, bizkorra bezala definituko nuke. Aritz esango nuke nahi sortzen diana da ezjakintasuna edo zalantza esango nuke. Zalantza zergatik ez dakitelako zein gaun. Kantxa sartze geanean beste pelotarik prototipo bat dakate jokatzeko momentun, ohitura batzuk dazkau eta bata beste ezagutzen gea. Aritzekin urte pila bat kointziditu dut kantxa barrun, eta ez dakit inoiz zein gaun. Ez dakit bipareta gotakoun, rebotea gotakoun edo zein gaun, ez? Orduan, nahi zalantzak sortzeizkit beti. Eta nik uste Imanolekin kointziditu ditet neka ezina, ez? Xabier oso konstantia da, beti ez dakizu nik uste lehenengo tantuan eta 29. kilometro berdinak itetxula kantxa barrun, eta oso konstantea da eta nik konstantzia esango nuke.
nek hiru pilotre horiek definitzeko egia esan Imanoletik haseta esango nuke espero zen txapelduna eta jokoa liteke kompleto no. Egia esan ikusten dut oso fuertea buruz, oso fuertea fisikoki eta gauza duzi menperatzen da kantxan eta esango menun erremontea menperatu ezin dira, egia esan. Bero endika, beste txapeldun handi bat, bera ikusten dut gehiago, lan asko egiten duen persona bat, oso konstantea, lanak azkenen bere frutu ematen eta txapeldun bihurtu do, bere talentu du gabe, baina bere lanak. Eta esan ikusten dutena bera da, defensa oso fuerte dula, eta lan egiten dula kantxan eta partidu dira. Eta gero Xabi, esan ikusten dut, denareko kumpletua, ikusten da pilotari ikaragarria dela, sena handia dula piloterako, eta gero erremontea aixe menperatzen dula, egia da igual potentzia hori ez dula, baina berak bere birtu potentzia hori aixe tapatzen du, eta hoiz esan dut, ego fronten ezaren eka ezin, baina oso kompletua eta pilotaria. Nik esango banu, Imanolen gandik hasita, konstantzia esan genuke eta profesionala. Denboa guztien ikusten da, bai atxalde zut esango guztietan, baina ia egunero hori erremontea daukala buruan eta hortarako prestatzen dela. Eta egia da azken ipurtekan abaitu dela bere konstantzia eta profesionaltasun hori. Fisikoaki puntu bat gora eman du, jokuan ere bai, eta nabeira nola kantxa guztia kontrolatzen du, bai aurrean eta bai atzen. Gero endika esan duke altura. Altura beti esan dut, bai Urriza eta bai Barrenetxeak puntu bat gehiago dutela alturarekin. Erremontean azkenean besoa luzatzeakin eta puntu bat gehiago dute. Egia da potentzia ere bat dula, baina alturak ere honeiten biola kantxan, ez, bateko hori doan, ez da egin moda esan, abaniko gehiago hartzen duelako pilota eramaterako orduan. Eta Juanenea, martilloa, besoko indarra, ez, nola besoko indarra horrekin, beso gutxeakin manejatik endizen. Esan dute, eoztein lekuta bota dezakela, beso horrekin eta egia da. Hankak nez eta igual lekuan ez jarri pelota batea, geho besoko indarrutxakin nahi du nahi jendu. Bueno, azkeneko bi jardunaldiak gehatzeiala kontuan ikusita, eta nik uste guztiz erabakigarriak izango jala bilak, nik uste espektazio gehien sortuko dutenak izango ja, oain arte behintzat. Eta, bueno, nik nire buruangan konfiantza puntu bat badakat, azkeneko bi partidak irazitutelako eta konfiantzakin iristen naizelako, ni partida irabazteateako naiz, eta, bueno, 17 egin behar horrek uste gauzak errezten dizkiala. Orduan, bueno, nik uste alde batetikan, ni zuzenean finalean sartzeko aukera handikin nahola, eta geho iruditze zait, beste hiruren artean finala aurrekoa ja oso estu egongo dela. Iruditze zait, Xabik oraindikan posizio hobean dagola, beak esan du leno ate bat itxi zaiola, Juanenei bat iriki zaiolako, baina nik uste azkenean Xabik 3 puntu dazka, Juanenea baino 3 aldiz gehiago. Juanenea obligatuta do bai edo bai partida irabaztea, oso zaila da, kontu neukita Imanol bat azkeneko 2 urteko txapelduna dakala aurkari. Eta lesionatuta egon arren, nik uste dut hirurak pentsatze deula, beak bere 180 emanda ere, bestiak oso juixu ibiliko gehala irabaztekotan, eta guk gure 100 eman berko deula irabazteko. Beraz, apustuin beharko banu, esango nuke Xabi finala aurrekoan egongo dela, eta geho zalantzak dazkat ez dakit Imanolek partida amaitzeko aukera izango. Así que, zalantza hondik dazkat. Eta bat esan beharko banu, Imanol esango nuke. Egia esan azkeneko bi jardunaldea hauek hendik esan duen bezala bete-beteko izango dira. Nek Imanolen kontrako partidua hilala biziko izango dut. Irabazien baldin badut nik uste barren nengo naizela. Ia da oso zaila izango dela, baina Imanol espero dut duda batzuk nahi etzia. Badakit
189 partidu jokatu gure, orduan ez dut espektatibarekingo ezkule jokatu harta netz zango dira 4 puntu, orduan esan irabazteko aukerekin ikusten naiz, eta nire emangot eta beste partidun, esan nire komeniko zitzaitena da endikak Xabiri eurre ematea, minus bat ingo baluke asko zobe, edo 0 puntuten dutze, hartara, nik minus bat ingo baldu maluke eta Imanoli kontra 2 puntu bilu, pues ni saikatu nintzike final horretara, eta nola ikustunten finalean norra jetuko eren, esan indika dudari gabe, uste dute Xabiri amaztibitan tengut jola, ez eta beti da honun zerbait platzero, nire uste hori da. Eta gero gehin okina polokatu da dauna ikusten dut, saikapenare behiko eta Imanol, ikusitan nire irabaz berretela bakarra, eta Xabek edo eta maila bajunan nik eman dutela ikusita, Imanol da favoritua gero, kartin zein final bat ere badago, eta esan Xabire ongi ikusten dut, nik esan bakko bat Imanol, aurtengo finala barren itxeta joanen artegu izan da. Bueno, nik bizto nik Barrenetxe ere favoritu bizto dut, zuzenean finalera sailkatzeko. Hori bai, Imanolen lesioaren gatik, lehenengo esango banu lesio aurretik Imanol esango nuke, ikusi nulako eta probatu nulako, zenolako jok mailan zeon. Baina, orain lesioan ondoren, endika ikusteet ere, hori, errezten adukela, 17 puntu lortze horrekin. Ni saietuko naiz ez lortzen, 17 ez lortzen, baina, Eta gero hori, espero, nik dire partida jokatu behar dut, berriz esan dut, irabaztea joango naiz, eta saietuko naiz, minus bat ez iken, minus bat iken ez badut 0 bateatzen, bestela bat, bestela bit, eta bestela alba ere, lau kontua bertzen. Eta nik guztun dut ere, Barrenetxea eta aspiratzen anteto final bat. Nik ze esango dut ez da, nahi asko kanbiatu zaitu hain iritzia, bai panorama. Nik uste garbi daunala endika finalean daula. Asko harrituko liak Xabin kontra 17 tanto ezitia. Eta geho nita aritzen arteko partidoi, gila esan behar balin baet ilusio handiakat, ez dakat etxitzeko inungo asmoik. Bazkatu handik egun batzuk rekuperatzeko, geho ikusita endikak eta Xabik zeiteuen horreke margen pixka gehiago gutxi eman goit, baina esan bezala esperantza galtzean azkenekua da, psikologikoki oso indartsu nago, motivazioa berreunian dakat eta aritzi esan nahi guaindik galdutzat ez emateko. Nik final aurreako nire buruan autu egin goet, esan bezala motivazioa eta indarrakin nago eta aber lortze du. Nik Galarreta behin gertuatu eztan ikusle horri esango nioke zesta batekin jokatzean modalitate guztin barrun, zailena eta ikusgarrina dela. Iruditzen zait erremontia probatunak beste modaliak dominatzetula pixkat, aldiz beste modaliatetik erremontea etortzena galduta sentitzea dela eta zailtasun horre bane ustez meritu emateio eta iruditzen zait meritu hondiko kirola ite dela. Nei, pertsonalki, errendege askoak esan behate ez, lehenengo aldiz otorri eta liguratuta geratu diela, zenolako abiaduran jokatzen duen eta ez diun beldurrik ematen. Eta egia da, txoratuta gehatzen diela eta harrituta gehatzen diela. Orduan, esango nieke, behin behintzet probatzeko, motortzeko, ikusteko, nola jokatzen dugun eta ze zailtasun dauken zesta bat jarrita, halako abiadura hartzen du pelota bateki hemen jokatzea. Nik arrela eta tortzen den Lemezko ikusle esango nuke, Lemezko ikuskizun ikusteko, esan aukera erra dute burituruko partidoetan piletari hoben ikusteko. Baina bigarregoz esango nuke zen, turra itire tortzekotik, probatzeko erremonte hartuta ze zailtasun non ikusteko ez. Eta ikusten duten guztik eta probatzen den guztik badakite zailtasun non. Orduan nik uste meritu handi daukegula nola jokatzen dugun, eta egia esan gaur egun pilotari oso ona gaudere iruditzen zait, maila oso ona dugula, eta burikuru lau benak gaudi momentu honetan. Eta esan gure ikustea nire ustez plazera handi badan, nik guzti ikusten dut berai partidit eta nire partido.
Eta esan esango nioke, etortzeko bihoteri hobenak gaudela eta tiroa ikusgarria dela. Nik esango nioke oso kirol berezia dela, oso politia dela. Etortzean soinuak, bertako soinuak asko dituko jola atentzioa, baita pelotaren abiadurak ere. Gero instalazio bezala olako leku bat ikusteare gauza berezi bat dela. Eta esango nioke baita gerturatzeko gure kultura babesteko. Honea etortze baldin badia, erremontea babeste nahiko ala, eta erremontea hemen bakarrikan jokatzeala, eta forma profesionalian eta olako goi mailan galarretan bakarrik. Orduan, bueno, hau da askotan esan izan den bezala katedral bat, eta bueno, gure historian parte da, eta berari esker ere mantenduko dala, etortze baldin bada. Aldagelako sekretua. Partida bakoitzaren aurretik, zein da zuen mania edo erritualik bereziena? Bueno, enuk esango agian aldagelan, baina ni gehiago da partida baten aurretik nuzkatzen zaidala adibidez lagunekin kafe hartzea eta egia da beti uiatxoren batola botatzea dela eta ridikuloin bertela, galduketela eta katxonde hortan guztua sentitzen ez. Erlajatu egiten hau eta egia da listotik ez dela ez. 5 minutu baldin badia ere kuadrillakoekin kafetxo hartzea. Nek esan rituala batez ere buruz duruko partiduteko bakarra edutzen normalen, baina broma batik hasi zen. Eta rituala da, normalen bete partiduztera tortzen ez Euskadi Irratian zuten, baina partido garrantzitsu bat dutenen, bete haitzen dut kantu berdina, eta kantu hori 3-4 aldiz ez dut lagun batu behar ezena, dela Liverpooleko himnoak, zein horren izena ere baina. Liverpooleko himno hori haitzen dut, tonteri batik hasi zen, egia esan ritual bazala bihurtu da bai. Nik nire kasuan beti jazteko forma berdina ibiltzea. Osea, orden bat, rodillerak, okulotia, tal, eta beti, baina igual dio buruz-buruko edo parejetako partidetan, beti protokolo berdina eukitzea jazteko, ni jazteko momentun. Nekasun, ez dut detiken, baina bai partido importantetan, onik importanteak konsideratzen jutenetan, gustatzen zait oso garrantzitsuan etzako ondolotzia xestua eskun, sokakin. Eta gustatzen zait, aparte, jendeak inizketan ez juten naiz, eta aparte kontzentratua nire tensioa temateko. Eta hor graziosua da, egun batean kemen aldabe alutxa, kuadrako pelotari bat, eta kontu batu nintzen. Eta geroztik, partio importanteak etenetan beti itzait, ke hansa atarte solo, eta bazilatzen nahi zait. Erremontari bereziena. Zein da zure eredu historikoa erremontean? Nik nire kasuan txikitatikan ikusi duten pelotari bat da, beha atzelaria zen, eta beti nik uste asko txunditzezun pelotari bat zala, ez dakan nire antzekotasunik jokatzeko forman, beha dana teknika zalako, eta igual ez zulako horren beste indar, baina nirea Iñaki Lizaso izan duzen. Nire erremontari erreferentea, dudik gabe pilotzatik pasatu zen erremontera zen Miguel Mario Urrutia. Pentsituzun Mexikora juna aurretik saiatu zola nirekin entrenamentu batzu beten, eta esan hemen bat eman bere gati da, eta berekin gainera askotan tortzen zen galarretara, eta nire referentzia bete bere izan du da. Nik esan nuke txikian itzala erreferente ugario izan itula, azkenian ikuste tortzen itzanean goimeako pelotarizianak, baina geho batekin gehatu beharko banu urrizakin koizituet gehiena, beti gustatu izan du zait ze profesionala eta kompetitiboa izan den, eta bai izan dela ni behiatu nahi zen ispilua. Eta nik egia da, erremonten hasi baino lehenago ere, ez nula erremontea ia ezagutzen, erremonte mundua ere nula askoik ezagutzen. Baina gero, ez dakit, bere jokua eta bere katxondeoan gati, betxe berria hirugarrena esan nuke ez, ni bezala ez zen sakatzaileiko bena, baina, tipoa lasaia ikusten nuen, sekulako bisoa zeuken, ez nik bezala, baina, oso tipo lasaie eta aldagelatan eramankorra eta laguna. Titularra.
bihar finala irabazi eta egunkari bateko azalen agertuko bazinete, ze titular idariko zenukete? Egia esan, nik bete bromatan esaten mazala, titular asko izan dut jot, eta errepikatuko nuen leheno jarri zuten titular bat Diario Baskon, galarretan ez egiten joan egiaz. Bueno, nik nire kasuan hainbat titular izan ditute baita, beak esan duen bezala, baina bueno, nik esango nuke lehenengo atzelaria 3 txapela lortzen. Hoi gustatuko litzaidak irakurtzea egunen batean. Ni gustatuko litzake Witziko basakatua tartea. Horrek esan nahi du, aurretik ere esan izan dute, nola burutzen naizen, nola pelota ikestua kaldutzaten bater, eta holako titularra usatuko litzake. Nik igual jarriko nuke behin irakurri nun bat, Andoni Urbistondo jarri zian, txikila bai eskaxa ez. Nik uste ondo adierazteula pixkat, nire ibilbidea, nik beti oso txikila izan duen izan gaztetan, ematezun enula aukerik eukiko kirol batian destakatzeko eta oraindik eta gutxillo egunen batian buruz-buruko txapel bat jazteko, eta esango nuke eskaxaren naizela eta horrekin gatuko naiz. Nor da gehiago? Zein da zuen artean gehiago? Lehenengo aukera, lehiakorra. Nik esango nuke igual Xabi dela lehiakorrena, ez? Iruditzen zait, ez zaiola bate gustatzen galtziak, gehiena beak sufritzeu galtziakin da horregatik. Nik Hansakin koinziditzet, porque irabazte unian haserrea teatzea eta beti oso lehiakorra da. Ondo jokatu harren ere, sensazioa daka ez dura ondo jokatu, eta beti gehiago indezakela, eta beti gehiago nahi du, eta esango nuke Xabi dela. Nek ere Imanol eta Hendik esan du bezala lehiakorrena dudik gabe Xabi, eta gainera horrele gehitxuko nioke Galtzaile txarra. Galtzaile txarra dela. Eta irabazten duen ere Hendik esan du bezala bete kejo egoten da. Orduan bere partidutara bete gehiago preparatu torro ez zeba bere kejak aizen egoten gara ingo bizia, orduan bere esan dut. Nik ere kontzitzen dut. Aurreko hiruekin kontzitzen dut, ez zai gustatzen galtzea, ez zontara, ez beste ozean galtzeta. Baina, ni ez naiz lehiakor bakarra, hemen ere bestela eligaketa menengo, hiru hauek, lau benen artean lehiakorrak ez balida, ez? Ikusot ere, joaneneari ere, adibidez nire kontra ez zaiola bate galtzea gustatzen, eta alaren mina ez peia bera. Bigarren aukera, bromazalea. Nik hor aritz esango ez da. Nik uste nahiko humore antzekoak eula eta oso ondo ulertze gala alde hortatik, eta egia esan nahi asko entretenitzei eta guztez ezkit bere bromak. Niko horren pate dakat, nik hau bilek esango nuke. Bai aritz eta baita Imanole bai, bileko isez besan duen bezala antzekoak dira eta nik uste beti daudela katxondeo puntu hortatikan behidatzen gauzak edo ikusten gauzak. Nik esan marko aldimanun, Imanol izango litzeke, esan bete bromatan deitzen gera eta importantena egin zaitena gainera, galduan ere broma egotea bestu egiten, esan lauen arten oso Xabik iraz nimen, batez ere, baina lauen artean harmonia oso hona dela eta esan denak neko humore hona duke gero. Nik ere aritz esango nuke. Gozada da ez, behakin entrenatzea, jokatzea zain beste, bekontra. Baina bai, abiaz entrenatzean nabaitzen da ez, humore hona, broma hori eta hola atxaldeetan etortzen ganen eta kontzitzen dunen ustoa entrenatzeko pertsona da. Baina jokatzen ez da opinorako bromik berak ere. Hurrengoa, estratega ona. Hemen aritz esango nuke, iruditzen zait pelota mundun jakintza gehienetakoa beha dazkala, modalidade guztitan, da iruditzen zaitela ikeragarri ikusteula jokua, igual hoben izateko falta zaio ikusten guztioi aurrea amatia, orduan inbatibli izango zen, baina nun bat ere fallua bauta, baina estratega oso iruditzen zait.
Bai, hor aspektu ezberdinak, estratega aldetikan iruditzen zait ebaita izan daitekeela aritz. Esango nuke beha bezala ebaita badakaula kuadroan beste bat, beti puntuak eta sistema guztik dakizkina, batek irabazi bestiak galdu, zenbatin biherdun batek eta bestiak, hoi eskurra bigarrena deu ebai, eta nik uste bilek diala talparakoal, eta behaiek izatea normalian ja hoi estrategia guzti horiek behintzat gehien menperatzen dituztenak. Nek esan estrategia aldetik partidu baino lehen nire buru esango nuke, baina partidun aplikatzeko hendik esango nuke. Nik uste normalen estrategia itxetik hartzen dula eta itxetik hartzen duna ongi aplikatzen dula, partidu gozo ongi irakurtzen dula, eta kantxa barrun beti badake zer dunin berra partidu hasi baino lehen. Orduan, ikusten dut estrategi oso onak egiten dula, eta gainera estrategi hori partidun zehar aplikatzen dula. Gu bestik egiten zait batzuetan partidun zehar aldatzen ditzen estrategi eta ez gitzen dut. Hendikat hoiz esango nuko estratega aldinan horren ati dela. Nik ere hendik esango nuke. Hendikak badauzkelako, gaitasun hori ikusteko, pelotan bakoitzaren ahuldadeak non dauden, eta hortan ere min emateko. Aritz ere esango nuke, baino lehenengo posizioan hendika jarriko nuke. Presiopean hotzena. Nik hemen esango nuke igual hendika, iruditzen zait esperientzia handia kala eta horrek azkenean bere eragina bakala. Eta, lorpenak euki ditu eta horretik hendika esango. Nik kasu honetan, Imanol, nik gehiago antzemateiet behaiei bilei jokatzen nahi dianean, bai Xabiri eta baita Aritzi nola sentitzen nahi dian, igual behaiek ere adierazteko joera gehiago daukatelako, baina Imanol zailagoa ite zait, momentu batzutan iruditzen zaitenean lurpien egon beharko lukela orduntxe derrepente normal dao, eta gero alderantziz ere. Eta, Xabi nola beti aserredon jokatzen nahi gehanean, orduan ja pixkat deduziblegoa da, ez? Eta Aritzei momentu batzutan ikusi diote baita, igual gehiago notatzaiola euforia puntoi, eta beste momentuan gehiago notatzaiola berakada puntoi. Niretzako presiopen hotzenak dere joko behin menperatzen dutenak. Azkenen joko menperatzen eman duzu presioak gutxe sentitzen zuta hori dere Imanol eta Hendika dudik gabe. Urte asko damazkite nire ustez partidu garrantzitsua hori jokatzen, horrek ere egiten du, orduan presio gutxi sentitzen dute beraie, eta nire kasun eta Xabin kasun presio gehiago nabaritzen dugu, nivela ezin dugu joku honore atera, ez gereleko kapazak joko honore atetzeko, nire kualide ere dituzte. Eta nire ustez horrengatik ere presiopen hotzenak, kualide ere dituzte, gehiago kontrolatzen dute jokua, orduan presio gutxi atalatzen dute, eta gure gehio atalatzen dute nire ustez. Eta horregatik Imanol eta Hendik esango nuke presiopen hotzen dira. Nik ere antza esango nuke, presioak badiru diagian ez diola eragiten. Ez dakit hori nago txarra den, askotan presiopean ere gehiago eman daitekelako. Baina hori, Imanol ikusten dut batzuetan ere lasai hiltzen dela eta lasaitasun horren barne ere edo zerriteko kapazuela. Bai honeako eta baita txarrerako ere. Bai buelta bat zaionan ere agian partida botatzeko ero. Nahi xeregi. Txori jokaten Bale, eta azkenekua, hemen puntilatu nahi dut jartzeula zuen artean, baina nik uste obligatu gaudela hemen beste izen bat ematen, eta galdera da, WhatsAppari erantzuteko azkarrena. Bakitzen esango zuen. Hemen, kemen aldabe aipatu diarra do, baina al segundo, baina gure artean igual esan nuke, eske karo, ide subjetibo da bakoitza izenek erantzute egun azkarrena, nik esan nuke Aritzek. Nik baita esatet kemen aldabe, erantzute izu eta ez bakarrik mensaje batekin, 8 bialtze izkizu bueltan, enteatzeko idazte izula, behiratu gabe bakizu beha dela, eta bestela lauen artean nik ere Aritz esango nuke. Nik esan oiken goitzitzen dut, hemen kuadroko piloteririk latosun eta WhatsApp, pero no, gero esaten du isure egutzen sare soziala beniztak, Txepa nireko hau,
Eta gero egia esan Xabi gutxin beti berandu erantzuten duna, eta gainera gaueko ordu txikitna. Eta gero egia esan Endika igual esango nuke hau duna erantzuten dula, egia da Endika mobideken asko ditzen dela bere lana eta medio, egia esan Endika. Nire egia da, ne burua enukela jarriko ez erantzuten lehenengoa, bai ikusten dudala, baina ez erantzun nahi. Orduan gero. Aritz ere jarriko nuke ez, gaina erremontea zitzaiken badiozu are gehiago ez, segunduan erantzutu dizu, audioa bidaltzizu eta beti hor dago, konstante. Erremontea zitzaikeko prest edo pelota zitzaikeko prest.